Nire disko berria daitzen da Festa, zergatik Festa. Festa egitea asko maite dut, lagunekin, familiarekin, eta ideia sortu zen lehen konfinamendua tagero. Garaiuntan pandemiarekin ikusi dugu festaren izaera soziala. Baionako jaietan edo Iruñako jaietan ez da existitzen kategoria soziala, eta hori nire ustez biziki garrantzitsua dela. Ospatu behar dugu denak akarrekin, trago batzuk edatean eta abestean noski. Eta disko untan bada sortzi abesti, batzuk famatuak, moldaketa berriekin eta batzuk idatzi ditugun. Placer handia hartu dugu grabatzean, senta gonbidatuak ditugu disko untan. Pierre-Paul Bersaitzekin grabatu dugu baratze bat kantua, eta Erramun Martikorenarekin grabatu dugu salba dojen eriotzian kantua, eta Niko Etxartekin grabatu dugu eperra kantua. Gure lagunekin Alma Loka taldearekin grabatu dugu kantu bat deitzen dena Maria Gure Ama, euskaraz eta gaztelaniaz, eta Kadirekin, famatua da Frantzian, grabatu dugu la estaka, gure zaharra, euskeraz eta katalaniaz. Orain, entzun behar da, eta behar ba, gero, elkartopatzen gara taberna batean, edo festa batean.